Ez zaitez kezkatu, agintera nor eta nork, izan eta ukan. Kaixo eta ongi etorri. Gaur, egoera baten aurrean, nola jokatu behar den gomendatuko duzu. Ez dakizu nola? Ez zaitez kezkatu. Oso azalpen onak emango dizkizut. Ikus ezazu ingura bideoa arretaz eta egin itzazu ariketak. Ingura zaitezte euskara ikastera. Bideo honetan Amaia urduri dago. Aplikazio batean pertsona bat ezagutu du eta berarekin gelditu da. Ikerrek lasaitu egingo du. Zein da zure kezka? Pertsona oso jatorra da mugikorrean. Bai. Baina aurrez aurre, euskalo. Bueno, zu joan eta ikusi, ez kezkatu. Hori ingo dut, bai. Amaia kezkatuta dago eta Ikerrek zer egin esan dio. Horretarako agintera erabili du. Zu, joan eta ikusi. Ez kezkatu. Agintera aginduak emateko erabiltzen da bereziki, baina aholkuak emateko eta erreguak egiteko ere bai. Baina bada modu bat gauza bera esateko aditz laguntzaileak baliatuta. Aurreko 3 aditz nagusiak honela jokatuko ditugu. Zu joan zaitez esaldian, joan da aditz nagusia, eta zaitez aditz laguntzailea. Nor izan aditza. Ikus ezazu esaldian, ikus da aditz nagusia, eta ezazu aditz laguntzailea. Nork ukan aditza. Eta ezezko esaldian ordena aldatu egiten da. Ez zaitez kezkatu. Kezkatu da aditz nagusia eta zaitez aditz laguntzailea. Nor izan aditza. Baiezko esaldietan, aditz laguntzailea erabiltzen dugunean, aditzaren erroa erabiltzen dugu bakarrik. Aditzaren amaiera kendu egiten dugu. Adibidez, ez duzu loreak filma ikusi? Ikus ezazu, gustatuko zaizu. Edo autoa hondatuta, kezka zaitez zu. Nik lo egingo dut. Kontuz, enez bukatzen diren aditzei ez diegu amaiera kentzen. Adibidez, joan zaitez korrika autobusa dator, edo egin ezazu lan hori azkar, presa daukat. Ezezko esaldietan, aditz laguntzailea erabiltzen dugunean ere, ez dugu inoiz aditzaren amaiera kenduko. Adibidez, ez ezazu dokumental hori ikusi. Oso luzea eta aspergarria da. Ez da berandu, ez zaitez kezkatu. Garaiz iritsiko gara kontzertura. Agintera nor denean izan aditz laguntzailea erabiltzen dugu. Zaitez zu, zaitezte zuek aditz formak. Adibidez, anima zaitez eta izena eman aplikazio honetan lagunak egingo dituzu. Edo, etor zaitezte gurekin parranda handia egingo dugu. Agintera nork denean ukan aditz laguntzailea erabiltzen dugu. Objektua singularra bada, ezazu, zuk, edo ezazue, zuek erabiliko dugu. Eta plurala bada, itzazu, zuk, edo itzazue, zuek.
Adibidez, ikus ezazu edo ezazue ingura bideoa. Eta egin itzazu edo itzazue ariketak. Bete hutsuneak eta jarri aditz laguntzaile egokia. Zu ez zaitez kezkatu. Zuk ikus ezazu ingura bideoa. Zuek egin itzazue hiztegi eta gramatika ariketak. Zuek ingura zaitezte euskara ikastera. Agintearen partizipio burutua. Agintera aditz laguntzailearekin. Azalpen orokorra. Agintera aditz laguntzailearekin. Baiezko esaldiak. Agintera aditz laguntzailearekin. Ezezko esaldiak. Agintera, nor. Agintera, nor. Ondo ibili.